Osa, orokorrean, bueno, hori, alde on bezala esango zenukete, ez dula fallo handirik izan, ez? Ordenagailuak, sartel digitala... Bueno, askotan kosta gutxen jako, sakaten mozu internet, egoten zehor asko itxaiten noiz abaltzen. Guztu eta gauza txarrena daukana da arbela, zetxik. Hor da geixen fallo duzkunekua, zetxik. Dauku kable bat eta zakit edo kable txarra da. Zer gertatzen da barratoiarekin? Zaitik egiten mozu gara, zaitik, bestela ez behitu. Baldin baukazu pantailan fletxa hori eta itzen duzu holan, ikutu eta ia sakatzen dau gauza hori. Hora daukazu interneten gainean eta ez duzu nahi hartzea internet itxea zuelan eta ia internet hartzen da. Hori da nabala eskola hartutako erabaki bada, zaguak hemen... Musika lagatzen dazkuen entzuten, baina gero baju hau, zaitxi bestera molestatzen dugu bestiei. Hori ez da poliziala egitea, hori logikoa da, ez? Molestatu egiten dugu. Baina gero batzutan egoten dia jolasten, ez dakit, diferente jolasetara eta bilau nintzen dezkue eta gero, dezkue, gotatzen esaten dezkue, ez ibiltzeko hor, txikin guimio lana, ez, jolastu. Eta atzo jarri zeben norma bat usteo, justo atzo, harrapatzen dotzan nahi ez dagonia txatxatzen jokuetan ero aste bat ordenagailu gabe. Ontsa gehiago gara erabiltzen bosgarren mailan baino, ez? Eta orduan gehien erabiltzen ginen justo bosgarren maila bukaeran. Eta oportatu bultago ginean izate jaun, miren ontsa horrena horiak. Hola, ez dakit, mentzatzen ginen demorazen horrena horiak, eta miren hor, nasa pentsatzen duzuen lana inbio guztak ez eta gu. Horra, zer eta hola, eskolako lagatzen, baina ezke ontsia, no se, ontsia ulertzen dugu. Ontsi egiten dugu, bosteko taldia, como mucho, sartzeko geldok zen. Zebalen, zabatzen zeban mirenek bat danen dago eta danak txateatzen. Eta arbel digitalian agertzen zen. Beste galako batzuk ematen ziren hitz egiten, eta miren justo zuen eren duan, eta horren ematen zen nino hitz egiten. Adibidez, bat ematek erabiltzen badu zure gemaia, edo zure gauzak. Alda berain, eske edo zer gauza, adibidez igual, zare adibidez izarretan igaritz egiten eta juten naiz komunera momentu batian, eta izarre hartzen daun ere gelako batek ordenadoria, eta aldotzei pini edo zein tako edo zein hitzezke. Zina limaiakit eta hori, eta morroa balin badotu ja zekago. Hori zaintzen duzu adibidez kontraseinak ez pasatzea? Nik aldatu nega. Nik jartzen dut igual, jakitzen badu norbaitxek aldatu super askar, ez itxiko ezebez, beste aldau izutau txat edo mensaje bat eta gero zure laguna zarratzia zurekin edo piba lagun, edo bestela Juan Carlos bidali bizurtuak, eta horrelako gauzak, eta ni jaten esaten inobez irene kontrasegia, eta jartzen dut super saia, ez egiteko inobezek. Eta ganera egun baten, ez dakizinek inzustan, nire horren aretik idatzi zotan berai, hola. Eta ganera kutzi zutan mirena, eta niz nintzen hain tontea zan, ontzara lagun batei, eta gerria namutu nintzen aldatu inoan. Honena da, gemailean ez jartzea zure argazkisa.